Mila bederatzi lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Bostreinero joan ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Gatxaga eta Manterolarekin. Gertatu bajarri deteginaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez posturikan atsegintzu gaude, gora hori jotarrak esan beldur gabe.